Lehengo astean, zarautzen erosinun, maiu hau, bai, zertako da, baratzuri zanpatzeko edo haragia zanpatzeko. Inglesa omen da, bai, eta zergatikan, ez dakit, golpe bat ematezun bakoitzian, ala iteulako soinua. Smash, smash, smash. Maiu hau, euskalduna izango bazan, zamba, emangozun, edo dau, edo trikitraunki, edo lako bat, baino inglesa danez, behitu, entzun, Smash, smash, smash. Mailu honekin, haragia oilaskoana zanpatu behar nuen, oilasko hamburguesa batzuk iteko, baina nola inglesa denez, smash chicken burgerrak ingoitugu. Smash, smash, smash! Eguerdion danoi eta haupa Galder Perez eta Ane Zabala. Zer moduz? Ondo. Ondo. Hemen txeneon zuen korrikuluna errepasatzen da, hoi da, ez dakit, emantezun nola kajeroa guten dian aitona monak eta sartzen duen libreta eta horraztea bueltaka. Laburpena. Zuen antzeko zerbait izango, ez da libreta sartu eta zertzate aktore, gidoilari, Baita. kasetari, Gaur sukaldari izan ezik. Gaur sukaldari, hau da eharra, ez da? Bueno, zue bakizue ondo gelditzeko gaur egun inglesez esan berdiala gauzak, ez da? Igual entrenatzailea berren zizatea, coach, no? Nik gaur ringoet Smart Chicken Burger. Olertzen? Smart Chicken Burger. Yes. Eta nahi bazue, oiazko hamburguesa. Fin-fina, bale? Launak, ados, sukaldatzeko prest? Prest. Ekin diesa jogun. Bueno, launak eta bikote osagai desente da gau maigainian eta kontatuko izut pausuz noandik noa ibliko gean, bale? Bueno, azteko eta behin oliaskoan egin goitugu, tamen da gau oliasko aragila txikituta. Nahaztu ingo deu, zerrekin, soja pixka botako jau, harto gozua botako jau, piperrautza, arrautza bat, nahaztuko deu, eta gero horiek pasako ditugu irina, arrautza, ogi, xetutikan, eta prejitu ingoitugu, eta izangoa gure hamburguesan oinarria, bale? Hamburguesako ogiak ebai sigortuko ditugu pixkat olio pixkatekin, baina gero osagai gehiago jarriko txiko barruan. Hiru gilarra ondo gorrituta, aguakatia ere bai zurituta xerratuta, tomatia ere bai, eta gazta ere bai. Gazta botoko jo justu hamburguesa ateatzen deunean, huelta ematen duen orgainean jarriko dugu urtuta gelditzeko, bale? Gio hau dana lagunduko deu, barbakoa saltza batekin izango balitz bezala, hemen dakaula gazi gozo bat izango genuen. Hemen dakau ketxupa, hemen dakau estilla, botako dio arrautzatxo bat, hemen dakau piperrautza, ziapia eta baratzuria. Hori oso erresa. Sartuko deudana baso bat medidor baten, baso 8 baten, eta birrindu ingo deudana, eta eser gabe, hola segatukoa, gero hamburguesan barrun botatzeko, bale? Eta gero ingo deuna da lagungarri parea, hemen ingo deu, patata berezi batola labian inda, zehatikan, ingo deuna da, oliotan, baratzuria, eta txistorra ondo gorritu, otzititela atzaten txistorra, alde bateak gero bertara botako deure bai, irugiarra pusketetan inda, beste alde batetik ingo deuna patata lauki txikitan eta prejitu, bertara botako deure bai, eta nasketa hori guztia ondo prejituko deu, kenduko jau koipia, soltatuko gula desente, kenduko deu alde undana, jarriko deu bandejatxo batian, gazta jarriko jau gainetikan, eta labian erreko deu. Gratinatu ingo dugu, eta horren pusketa jarriko dugu, gero hamburguesan ondua lagungarri bezala. Vale? Eta gutxi balitz, gero saltxa berezi bat ingo dugu. Saltxa berezi bat ikusiko zuen. Hemen dakauna da, azukria eta gatza. Azukria eta gatza nazten baitugu, eta bertan zehoz esartzen badeu, marinatu iten dugu. Eta marinatuko ditugu kasu honetan gorringuak. Orduan, gorringo zuringotatik banatuko ditugu, marinatzen utziko ditugu gorringoak, eta gero, gorringoiek pixka marinatuta daudela, hola gogortz puntxu batekin, ingo deuna da, olioa botatzen jun, eta emulsio txiki batin. Eta emulsio hori izango da, hamburguesai, patatai talanetik gainetik botatzen, bale? Gaur lase ibiliko gea, bale? Eta hor lase ibitea, Oita. Bueno, lana banatuko ditu, bale? Zemuz moldatzen zea zuringo gorringoki banatzen? Kilikolo. Kilikolo? Bai, kilikolo. Bakolo kili ingo gorringo. Vale, hemen lagako izu gorringok, eta ingo dezuna da, zuringo konea. Hemen gatza eta azukria. Eta gero horren gainen,
botako dugu, bale? Gio tapatuko ditugu, bertan geratzean ekin, bale? Hau zure kontu, eta zuk, galder, baratzuia, tokatzen zaizu. Txiki. Bai, aquí baskazelko uzeia, gatuko Ba, zaizu. berdin, Arrotakin, xamurra, gatzen zaizkik. Bai, hau garbia Bide kontu. geratuko, vale. Inberditutena da bertatikan lau ale biharko ditugu zurituta. 2 txistorra salteatzeko, eta beste 2 MMA jaua biteko, bale? Txikitu barik orduan. Txikitu gabik, Ba, osoikan vale, nahiko, oso bale? ondo, Bueno, vale. beitu, txistorrana 2 txikituta, eta 2 osoikan. Ederto. Bale? Ederto. Bueno, zuek dakazue konpainia martxan, ezta? Bai. Bueno, martxan, ja urte desente Vale. ja dira, bai, martxan gautzela, eta... Giltxirako. Giltxitaro. Eske betxitetan ateatzen Ah, esan zera konpainia. superzaila da. A ber, nola, zergatikan. Asmatu egin genuelako, eta asmatu genuenean ez genuen pentsatzen hain zaila izango zenik. Asmatu genuen beste hitz asmatu bat da, gilkitzaro. Giltxaro, bale. Gero zentzua eman zion, Vale. literatura irakasle batek eta zentzua eman zion, orduan, gilki barrea, tzaro, aroa, orduan barre egiteko aroa izan daiteke. zitekeela. Baina, bueno, asmatutakoa da, ez dako zentzurik. Bikain. Bai. Bueno, eta bertan, gauza mordo bat dituzue, zer gintza bete guantxe esku artean? Bai, identitarteak, izeneko antzezlana. Vale. Identitarteak da, Lutxo Egiaren testu bat. Identitaten gaineko hausnarketa bada edo, ez? Ba, zer garen, zer ezkaren, orain sukaldari gara, ez? Bai. Zer ezka sukaldari. Sukaldari edo pintxe gehiago, sukaldari, ez? Bueno, sukaldari. Bai, eta pizkat, Chef. hori da. Chef gehiago da frantzesa, ez? Bueno, hitz potoloa. Bai, potoloa. Eta hori eta orduan, zalantzan jartzen dugu, garen hori benetan ote garen, edo ari garena garen, edo eta dena absurdotik eta komediatik. Bai, identitariaren inguruan. Bueno. Vale, eta zer gertatzen dago? Ze, identitatea galduta dakao? Nundik noagoaz? Ez dakik unu ez dakik zein gehan? Edo... Zer gertatzen da, bi personaje agertzen dira, eta egia zen ikuslegoak ez daki oso ondo. Zertan ari diren. Jolas bat asmatu dugu gure buruaz, gure identitatea beste egiteko. Bai. Da, jolasa, egia zen... Dena dela zure galdera politza da, hor da kasu subtestu bat oso polita zelan da. Zelan da? Euskalduntasunaren gainekoa eta... bihar batek daki Trebiñuk bakarrik asatuko du Euskadi, hori be bai, baina Euskaldunak garen, eskaren eta hori dana. Hori zure testua da, ja? Bai, nire testua da, bai. Orain... Testu asko da, kamuta oso testu komplikatua da. Oso zaila da testua, ba. Pasarte horretan esaten du, orain gora Euskadi askatuta esaten baduzu, ez dakizu zer askatzen ari zaren, ez? Askatzen ari zara bakarrik iparraldea, edo bakarrik Nafarroa, edo Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa, ez? Zegogo gutxi Euskadi askatzeko, zer hori lio bat da. Horrelako testu itzolas asko daude. Bai. Baina ez bakarrik euskalduntasunaren inguruan. Bai, generoan gainean, eta hainbeste... Antes lan hau, noiz aurkeztu dezue, noiz plazaratu da? Ba, duela urtebete ez gutxiago. Iazko apirilean izan zen, Iazko apirilean. Bai, Lemoan ingen duen estrainaldia, apirila, aste santua pasataia. Bai, apirila udaberria, bai, hoi da. Orduan, bueno, ba, urte baino gutxiago dara magu lanarekin, bai. Prestatzen denbora pillo man. Bota horrega, Orai, bai. Ai. Etxe, ondo, oso zoikan, Ona, Eskuak importantea dira zukaldean, ez? Bai, oso. Gaina gure tresnak dira. Bai, Gure ez. eskuak, nik egila esan, betu, egila esango izuet. Telebistan ikasiet gehiago, sardeskak erabiltzen, eta gauza erabiltzen, guk lanen esku garbi eta beti eskukin, da Ja. baina gauzak eskukin ite dugu asko. Bai. Jenden aurrean, beti txukun ibili behar dela. Bai. Baina guk eskua garbi jaskau, eta beti eskazalak ondo moztuta, eta dena ondo, garrantzitsua. Bueno, zemuzu aste hor? Ederto. Vale. Zein nahiago duzu, handiek... Na ez una, berdin zait. Hau ingo dutena da bilak nastu, oiei gainetik botatzeko gero. Vale. Eta lau berren irukin oso ondo atako zaigu ere bai. Bai, ez? Vale. Eta guain hauek gainen jarriko ditugu, eta hauek marinatzen geldituko dira. Vale. Horra marinatzen. Izokina izango Eta bazan gero bezala. geratuko da borobil. Gorputzakin. Esku garbitu nahi bazu. Bai. Hola, botako eta honea, hau ere bai. Izokinakin eileike holan bebai? Izokina marinatzen danean horrela xeiten da. Bai, Azukre eta gatza jarri, jartzen da izokinan azpin da gainen azukre eta gatza, eta gu lantokin iten deuna da, ozgaioan sartu egun batetik bestea. Vale. Urrengo gunean atea, kendu gatza eta azukre, eta gero ja oliotan jarri. Ados. Vale. Kasi ezue marinatzen ja, ze ona. Bai, Zerbait erakutsi zuet, ondo ni joaia. Bai. Bueno. Hombre, eta hamburguesa berezia izango da, Hamburguesa, smash nahi duzan aplastauta.
Bai. Ondo. Bueno, hau egin goitutena ondo gorritu, gustatzen eskitelako huelta eta kurruskari gelditzea. Orduan hau egin hasi naiz, eta gero jarriko ditugu alde baten, eta eukiko ditugu puntxuan, gero jartzeko hamburguesan barruan. Bueno, eta nola bideratu ditugun lehendabiziko urratzak, ja marinatzen dazkau gorrenguak, okela prestatu dugu aragila dio pasatzeko irina arrautza talzeatikan, eta nik hau egueltak ematen geldi. Hoi da itxura prestatu ezuena, eta segiro, Segiro, hau patleti, ama, ze gauza ona. Hor jarraitu goxatzen, da ondo pasa, eta betikoa, ez pasa, Ez pasa, lasa ibile. Bueno, gurean jarraituko dugu, hemen txedak hau galderre pikatutako baratzurila, eta berta bota bihar dugu pikatuta irugilarra eta baita ere txorixua, bale? Kasu honetan txistorra. Ingo zuna zuk txistorra, hola. Biatz bateko lodira, nahiko finak ingutuko, bai. Eta ez digu olioi botako, txistorra botako deu, eta txistorra beha botatzen jutean koipiakin, horrekin perjituko da, bai baratzuria, eta bai irugilarra dana, behaien koipiakin, bale? Dana, hoi zure kontu, hoi dana jarri, eta zuk ingo zuna da, patata zuritu, eta lauki txikitanin. Laukiak, bai. Lauki txikitan, ni jarrikotena da, sartagia, olioakin ja martxan, zeatikan botak, zen badeu elkarrekin itea patata nigu kosta ingo zaioitia. Orduan ja, gaina botako jo ja patata inda, bale? Ederto. Orduan jarriko hemen ekilorea, patatak iteko, eta bagoa txerrikitxarraka, barlen horratea ditut diru jarrak ordazkaula, geho mango jo kolpe bat bukaeran. Eta bitarten, lana banatu ditugu, eta min gaina jarretu berdugu ematen. Bueno, zenbat urte zoazte elkarrekin? Wow. Elkar ezagutzen dugula, txikitatik. Txikitatik. Ikastolan ezagutu genuen. Ikastolan, bai. Urtegaz, bai. Bai, klase berean ikasi. Nun darrazaten, nun ikasi ezue? Lauro ikastolan. Vale. Bilbotarra gara. Bilbotarra gara. Eta orduan, bai, eta antzerkia egiten, ez da bota kontuak. Larogeta mairuan edo azizan taldea. San Berun, ia ni jaio baina. Neona kezkan, neona. Larogeta bost. Eta inbeste urte. Ez baina zarra. Bai. Ni beti oso gazte sentitzen nahi, ama. Bai. Bueno, nire eta gitxeak, total. Taldeak, 30 urte beteko ditu laster. Duela urte batzuk 25 bete genituenean eta ospatu genuen pizkata lo grande eta liburuakin, bla, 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 bla. Antzerkizale elkarteak, Euskal Herriko Antzerkizale elkarteak, proposatu zigun gure historia kontatzea liburu batean. Bai. Eta lotza gutxi daukagunez, liburua idatzi gendun. Okarri zuen gainatxat eskutzik etorri, ez da? Hori da, ekarri du, bai. Ona. Zer topatuko dugu liburuan? Pizkatanetik. Bai, hasieran dago pizkatate taldearen historia, ez? Eta gautan banatu dugu, gauean asko ibilitakoa garelako ere, eta kapitulo bakoitzan gero lagun batek idatzi du zerbait, ez? Ez dakit, gurekin konpartitu izan dutenak, ez dakit, momenturen bat, ez? Fredi Paia bertsolaria bezala, Edorta Jimenez idazlea, Ander Lipus, bueno, 25 urte hauetan ditugun harremanak. Eta gero daude 3 antzeslanen testuak. 3 antzeslan, guretzat oso berezidianak. Zenbat antzeslan indituzuen urte hauetan? Urtero bat izango genuen, urtean 4, urtean batutan 6 eta bestetan bat. Bi urtean. Bi urtean bat. Bat, bai. Olako zerbait, bai. Gilkitxaron nola sortu zan gero, adibidez? Berez sortu, ikastolatik atera ginen, lagun kuadrilla bat eta antzerkia egiteko gogoz. Eta gero, bertan antzerkia egiten genuen. Eta gero, ikastolatik atera ginenean, Deustuko gazte lokalean biltzen ginen, hango gaztetxe txikitxoa, eta hasi ginen talde moduan funtzionatzen eta hori da, 80ko hamarka da. Bazuk 8 urte zenituen, Onda. Eta ez genuen... Guain 8, iruak enduta, de bai 8, oita me 8. Eta esan aurra antzerkia. Hori da. Orduan urte asko dira, bai. Eta txistorraken aldot kontaba anekdotatxu bat. Bota, antzeslan batian, Tripolatarrak izeneko antzeslanian, baserri komedia beltza zan, eta arduan jolastu nahi genuen ikusleekin eta pizkat sensoriala izatea. Eta usainak egotea bebai. Orduan atzekaldean, antzeslana egiten zen bitartean, txistorrak sukaldatzen genituen kanpingar txiki batekin, usaina zabaltzeko teatroan, da gero bukaeran... Benetan,
Bueno, gero zen txarrika, ze gero hori dana. Bera anatzen 8 laguna aldatu behar ginean. Baina, bueno, eta gero banatu diten gendun publikoarekin. Txistorra? Eta arrakastarien claro. zeukan zer txistorra. Txistorra. Bueno. Egia esan janakin beti konkistatzea gendia, Beti. Eta hainbeste obra pasatuta gero, egongo da baten bat kutsuna, gustatzen zaizuna errepikatzia, harrapatu nahi dezuela urte askoan ja ez dezuelako in. Ja. Jo, basaia da, eskeran daukate zerbait berezia. Bato sobreza izan zen, 40 urte bete genituenean, genuen adarretatik zintzilik izenekoa, eta hor kontatzen genuen pixkat, gure bizitza edo. Autofizio. Bota neatxo isua. Aderko. Baina nik uste dut, igual bitxiena ez da Honolulu izango. Honolulu leku bat izenekoa. Edo azkena, beti ere geratzen zara azkenarekin, ez? Azkena. Identitarteak. Biok bakarrekin genuen lehenengoa izan zen Honolulu leku bat. Bai, hori da. Ordan hori izan, bai. Oso pertsonaia polita ziran, pertsonaia horiekin joan ginen Tokiora. Tokio egon ginen. Tokiora? Bai, egin genuen Honolulu leku bat, eta gero bururatu zitzaigun Tokio toki bat egin bat genuela. Tokio toki bat? Eta Tokiora joan ginen, baina ez genuen Tokio toki bat egin. Bidaia egin genuen, eta... Musikari asko joaten da, hori euskal musikari asko bai, antzerkilariak ez da pentsatzen, Ez, hizkuntza tartean dagoenean, zaiagoa da. Pues edako itxura. Bueno, bagoa sartzen itxura, ez da? Txerreki txarraka bai joa. Bale, hau organikoa bota hor bera, bale? Oso ondo, hemen aguakatega xamurra zeon puntxuan, horri ikutu hori dakanean, ezate bai, illa junta dago, baina xamurrena hor dago, Puntxu hortan dago, bai, puntu honian dago. Bueno, eta hemen patata martxan dazkau, eta honi ere, energia pixkat eman berdio, bestela patatak lehenu ingoz eskita azkenian hori baino. Agarrak hau hemen de. Eta kompainia, zenbateko osatzen dezue? Ba, egun gu biok gaude eta musikari bat, Aitor Garzia de Bikuña. Garzito, bai. Eta, baina, bueno, eta 5 urtetan jende asko pasatu da, noski. Ba, zieran, bai, asko ginen, 15 bat lagun. 15 bat edo. Guain gutxiago zeate, murriztuago do. Mehetzen joan da. Kulo ditzen eta taldea mehetzen. Kontrolazko, hori nehitak asko esategu, eta amak, esategu, guain gutxio ikusten dugu, baina gutxiokin gehiago enteratze geha. Hori da. Ez alda ala. Kontu zelduekin. Ai, la leche. Bueno, bagoaz esan dezuen bezala, Txerreki txarraka, betu, hamburguesak ingoitugu gero hueltan, inbiarretena da, betu, ogila, ja, xigortzen jarriko ditut. Nik uste baiet, gio ja, kurruzkari goteko, bai, sarta jateako dugu ondik ja, eta hemen ja, ogilako alde batetik eta bestetik gorritzen jarriko ditut. Eta betu, truko bat ingoet gaina. Hau, zikindu berriro, gauzatxo bat ingoet. Ingo duguna da, hemendik platera atea, irugilarrak bertan jarri, eta hemen nola irugilarran ja sustantzia daka, ogila gotxe garriko ditugu. Vale? Venga, eta hemen ingo duguna da, hau esik atea. Hemen jarriko ditugu, txukun, gero jartzeko, hor barruan. Venga, hauek lau dazkau, bita bi jartzeko bakoitzai, eta hemen ogila gorritzen jarriko nez. Oso ondo. Venga, hau hasi zaigu musika egiten egai, Bai. Venga, ezinio, kolore politarako. Bai. Kolore ezinio, bai. Bueno, eta zuen antzeslanetan, humorea da gehien jorratzen dezuena? Bai. Bai, duda barik. Bai. Hombre, gaina humoreakin, hobeto pasatzen da unorberak, publikoak be bai, baina gauza asko esan daitezke humorean bitartez, ez? Bai, izan azara oso zirikatzailean, naiz eta jendea barrezka egon, o barre egin arazi, oso zaila dela hori egitea, baina bueno. Eta 25 urtean kontuatuko zinaten ere bai, igual humoreitia edo segun zerrekin o segun zerrena zailago dala, bai, ez da? Bai, eta asko aldatu daube, gai batzuen gainean, bai. Zorionez asko, zorionez. Bai. Bueno, baina, honekin ere, identitarteak honekin ere, bizkator mugan dago, gai batzuekin. Bai, genero identidadearen kontuarekin, eta... Eta uki ditugu mobidatxuek, bai. Bueno, mobidatxuek. Bueno, bai. Emanaldi baten urtean, solazaldi bat. Bai, oso interesgarria, bai. Barri duzu movida. Txukuntzea, historia, baten bat azarretuta, ez da? Hori da, baina ez da txarra bez, ez? Borondate honekin egin dako gauza dia. Da, iritsi zehala, iritsi berzinaleko arte, ez da? Hori da, eta zerbait ukitu dozu. Zerbait, bai. Bai, baina, bueno, beti ere jo dugu humore absurdotik, ez? Orduan, bueno... Eta gauza serioi eusteko adibidez humorea bideoki bada?
onena nire ustez. Onena, bai. Arginan notarraketan humoretik hartzen du. Bai, zertako bestela bizi, Zeuak, ze horretaz, bai. Errezago iristen da publikoaren gana. Eta, bueno, komedia edo humorea beti da, zakit eskuzabalagoa da ikuslegoa zurekin, edo, baina hor sartu dezakezu hor, txak. Humorea da pizka sukaldea bezala. Bai. Humorearekin biguntzen duzu pertsona, Bai. pertsonak biguntzen dituzu, eta rezeptiboago daude. Dan harrapatzen du errezago, bai. ezta? Eta arduan ja behin, humoreakin lasaitu direnean edo, txaka, ez? Hor da, Txaka, ez da mateko. zaska. Hoi da, bai. Vale. Bueno, eta hoie guztitatikan, ez dakit, egongo da gaien bat pixka zailago, sirikatzeko edo hiliartzeko, ez dakit zuzateko, ez dakit nundik hartu honei. Gure aurreko lana zen, etaren agiri bulegoa, izena zeukan. Adibidez, Eta, karo, baina, Baina izenburua zan zirikatzaia, gero ez Claro. zeukan zer ikusirik. orain kontatu Orduan, daik ezer zan, ez? Bai, etaren agirbulegoa zan Euskal Tramite Artistikoa. Bai. Siglak, ez? Eta orduan, zan bulego batean non ematen ziren Euskal Tramite Artistikoko agiriak. Hori, Zigilua. bai. Ez, orduan, iristen zan batiko bat zigilu horren bila, edo esango gendun, ez? Orduan zan, zirikatzaia zan izenburua, baina gero antzeslanak ez zeukan zer ikusirik. Bai. Baina, bueno, jende asko, bueno, Zu ondo hartu? Hombre, bueno, nola usartzen zareten. Ez, gero humorean ikustat askotan dela nondik egiten duzun, ez da? Horien beste bideretan zuten dugun, ez? Nondik egiten dan, edo, ez? Zu goian baldin bazaude, edo nor zapaldu ezakezu humorea eginez, eta ez? Baina maia berean jarri ezkero, edo, ba, hor dago ez egite respetu gutzea bat, edo, ez? Bai, zutik zura itzaitezu eta Hori azkenia... da. Bueno, ikusi zuen txistorra ya zeitzura hartu hona, Kriston usa- hemen bi arrautza bota larra, revuelto Ipizka darra. mukitxu Baina dago, ingo dio, kriston ikusi zuen luzea, zenbait koipetan, nik ez dio bate bota, Ingo deuna da hau iragatzi, hola, kenduko dio soberandakan koipe hori, vale, hau listo, eta guain ingo deuna da, hau, hemen jarri, patatakin batea, gio txistorra eta dana, eta hoi gutxi baliz, gaztagarriko jo gainean, da labian jarriko deo. Ja, bai, horregaz, ja, bai, da, faltzikaz, hamburguesa behin behar da. Ba, horita horrekin, ja, Ja, listo. nausi. Bueno, eta hau guztia, nola kudeatzen dizue, nola banatzen dituzue zuen lanak? Ba, oso ondo. Hemen sukaldean bezala, oso ondo. Ez, idatzi, ideia normalean igual taldean sortzen da. Bai. Eta gero idatzi batez ere galdarrek egiten du. Bai. Kenduta adarretatik zintzilik hori elkarrekin Bai. idatzi genuela. Eta Baina gero, bestela... eta gero tarteka lagunen testuak hartzen ditugu, barai Lutxo egiarena, eta bar, bai. Lutxo hori, Bai. azkenengo testua berak idatzi zuen, osorik eman zigun, eta gero utzi digu moldatzen. Nahi duguna egiten. Bai. Ba, Eta esan dizue, kiston ungo hain dezu, kiston aliau dezue. Oso posik dago. Bai, oso posik dagoela esango nuke. Gaia ez zuen ensaiotara etorri nahi, eta Lutxo etortzen ez zuen Ez da etorri prozesura, bakarrik etorri zen estrenora. Bai. Bueno, Eta gero barrege- ikusi du pare bat aldiz, Barregien Baina- egin zuena bera da, bai. Zakit, Bai, hori hona da, edo. Bueno, lagunak, esan dezuen bezala, itxura hartu horrek, ingo deuna da, labea sartu, eta geho bueltan etorriko gea, inbiar deu saltza berezi hau, oli jo hau ikusi zu patatakin bakarrik indet, hori berrera bilin bihar da. Eta gero inbiar deuna da, smash burger horiek bertatik pasa, prejitu, eta montaia Zuek honekin nahiko balin bakazu, ni jango eta smash burgerra, bale? Probako dugu, bestia, Bai. Bueno, hau martxan dakau, emango jo play, inglesez, bai, Play. Eta bitartean jungo gea Bilboa, eta noa jungo gea Tximis Smash Bilbao. Guazen bertara, eta ikusiko zuei, ikiston hamburguesein goikoan. Iru ez dakitze, guazen ikuste. Kaixo Joseba, ni Inigo naiz, zelan dana, gaur Bilboko bihotxangan gaude, eta etorri zara Tximis Smash Burger ezagutzera. Ongi etorri. Tximis, pasaden iraiak 27an ireki genuen, eta bagaude Bilboko erdigunean, Bilboko bihotxean, Maria Diaz de Haro kalean. Dakizunez, Smash Burgerrak estatu batuetatik datoz. Hamburguesa medaioi normalekin konparatuz, Smash Burgerrak zapaldu egiten dira. Zer lortzen dugu teknika honekin? Kanpoko ertzeak kurruskariak lortzen ditugu, baina beti mantenduz barruko urtsutasuna. Momentu honetan, badauzkagu bederatzi hamburguesa, baina hilabete guztietan ipintzen dugu bat ezberdina. Bezeroi gehien gustatzen zaizkien hamburguesak 3 izango ziren. Doble smash, 3ko eta Emi hamburguesa.
Eta, bueno, orain aurkezpenak eginda, joango gara sukaldera gure hamburguesa izarretako bat egitera, Iruko. Bueno, orain hasiko gara gure Iruko smash burgera egiten, eta horretarako hasiko gara ogiarekin. Bueno, eta guk erabiltzen dugun ogia, brioche ogia da. Zer egiten dugu ogiarekin, lehen da bizi moztu erditik, gurin pixka bat ipini, eta gero labean sartzen ditugu. Hamburguesarekin jarraituko dugu. Zer egiten dugu, hartzen dugu okela, plantxan ipintzen dugu, eta lazy edge teknikarekin zapaldu egiten ditugu. Bueno, guk erabiltzen dugun haragia, txahal okela da, eta Algortako merkatutik ekartzen ditugu. Eta kalitate handiko okela da. Eta orain gazten ordua da. Lehen da bizi, txedarra ipintzen dugu. Bueno, dakizuenez, txedar gazta ingelesa da. Aurrengo pausua, okela plantxatik atera, eta regia batean ipiniko dugu koipeak entzeko. Eta orain, Iruko hamburguesari izena ematen dizkien gaztak ipiniko ditugu. Lehen da bizi, grana padano ipiniko dugu, Italiatik datorren gazta, ondoren raclette gazta ipintzen dugu, frantziakoa, eta azkenik gure gazta ordina, Bavaria Blue alemaniarra. Bueno, eta orain, okela plantxatik ateratzen dugu, regian ipintzen dugu, azkeneko koipeak entzeko. Eta azkeneko ikutua emateko hamburguesari, irugiarra ipintzen dugu. Irugiarra hau, Karrantxatik ekartzen dugu, eta kalitate handiko irugiarra da. Bueno, badukagu dena prest, eta orain hasiko gara Iruko hamburguesa montatzen. Bueno, Joseba, hemen daukazu gure smash burgerra, eta gastatu nahi baduzu, badakizu non gauden. Tximi smash burger Bilbon. Hurrengo arte, Joseba. Aupa, Inigo jauna, zen nolako hamburguesa, Guain igual mos gehatu geha. Mikatzi damar, ni uste erainako ingo deula, ez da? Baina hoi, daztatzeko gogoak ingelditu nahiz. Bezarka da hondi bat, eta gugurian jarraitu bihar deu. Zango izi nola di Juan panorama, hoi, hortxe dakago martxan. Hemen txe, bazkau, gorringok, gogortuta, hiru gorringotxo, gauza tingo jet. Hauen azukreta gatzat danak endu behar diau. Ordu ningo ditut, uretak pasabaitu, Bildurri gabe. Bildurri gabe. Kenduko joi soberan da ona. Ditu, Xeak. Eta gero, hortik anateko ituzu, bitu nola gelditu dian, Kriston gorputza gelditu zeu. Eta hori ingo deuna da guain, papeltxo bat emango izut, ateako itugu papelea, pixka lehortuko itugu, eta lehortu ostian emango izut beste boltxo bat, bol horretaz hartuko ituzu, eta ingozu, sardezka batekin, irabiatu, olio tantuak botatzen, eta emulsiona hau inberde, bale? Eta zu galder, inbiardezuna da bertan bota... Arrautza azalbarik. Azalbari mesedez, bai. Dena barroa eta gontziak ez dia bota ber, bale? Bueno, eta esan dakoa, ni inditena hemen, behitu, bi hau edazkau, xigortuta, irugilarran, mejunge hortan, eta guain, olio tantua botakoet, hor da galagatela, eta txapelak ingoitute bai, bale? Eta beste alde batetik jungo naiz aragila dakaula hemen, irina, arrautza, ogixetua, eta prejitzea, bale? Venga, ze testurita daka, Bai, gogortuta, Gogortuta, bereziak. Bai. Telebista magia ite dugu, eta horiek egon dia ordu bete, ordu terdi. Egun batetik beste hausten baitugu, gogortutzen dia, raiadorea batekin pasatzeko eta dana, hola, gortxoan. Probau inbidautu. Bitu ze gauza xamurra. Bueno, eta esan dakua, hemen jarriko etenik txapela horiek ere bai martxan, eta bago hartxerek itxarraka. Bueno, eta bilak irratian itezu elana, ez da? Bai? Bai? Batea bai? Urte batzu... Baina, orain ez, bale. Urte pila elkarrekin, bai. Bai. Radio Euskadi zaudezu, ez da? Bai. Eta zu? Bilbo iria irratea. Bilbo iria irratea. Eta ze gune, ze saio, ze motatako saioa dazkazue? Bueno, nik egiten dut goizetan Bilbo iria irratea, Bilbo aldean entzuten da, euskarazko irratea da. Orduan, Ibai Zabal magazina egiten dute eguerdian,
Bilboko kontuak eta olakoak. Vale. Bai. Eta zure kasuan, Eta nik egunero? Egunero, bai. Egunero, eh? 12:00 ordu bietara. Onna. Gurekin batea? Hori da, Gurekin batea? hori Bai, gaur zer ikusiko zu, gaurkoan, Katxiz lamarruz, noa beira ongo dia zuen lagunak. Ona, ez eukin dudalik. Ez eukidu, vale. Vale. Eta galder, ire kasuan, ze saiotan iten dezu, bueno, badakiz irratitan, ze Kultura arloan egiten du lan. Vale. Kultur albistegiak eta kontatu eta albistegietan kultur zeren berri eman, eta gero arratzaldero ere saioa, honen ostean, 3:00 lauretara kultura.eus izeneko irratsaioa, aktualidade kulturalaren gainekoa, eta kultur elkarrizketa, musikariak, artistak, idazleak edo dana dalakoekin berba, eta bai, kulturan gainean, bai. Ona. Bueno, eta nola kuidatzen dezu hori dana zuen lanakin da bestia, eta ez dakit ja goltza gainea goendik jarraitzen dezu, egotzen bai, ez da? Bai. Bueno, emanaldiak eta normalean asteburuan izaten dira, eta ez. Vale, astelehenetik igande itezu lana, orduan. Hori da. Orduan, bueno. Bai. Zorionez gogoko gauzak dira, ez bai bat ezin bestea, ez? Orduan, errazagoa egiten da, ez? Dudi gabe, gogokoa danian gauzak, hobetu itea, eta ze garrantzitsua da, bizitza guztian esatizue, lana gogoko egin behar dezu, lana gustatzen zaizuna egin behar dezu. Eta askotan jute gea, ordua ibeira, dirua ibeira, ez dakiz era ibeira, eta bizitza estresantia egitea, ez alda ala. Bai, eta gogokoa danian lan bat, dudi gabe. Ordu asko ematen ditugulako lanean. Home, gero ere askotan esaten da, eintzazu probetxuzko zerbait. Baita ere. Zer da probetxuzkoa? Zer da probetxuzko zerbait. Ai, ama. Eta hona geratuko dela uste duzu? Kistona, kusiko zu, hola, gazigozua, eharra. Eta irratian lan eitia bere xarma daka, ez da? Zu horrizketa naizea, ez dizu ikusten, igual kaletizua, ez da, botza ezagun aitea jendiai, baina ez dakizu zer irratitikan ezautza ez dizue jendiak. Niri supermerkatuan gertatzen zait asko. Ordaintzerakoan eta, ez dakit zaitik supermerkatuan eterako zelan irratia hotza, zenbat da? Zer kurioso. Ez dakit, bai. Lehen sarma gehiago zeukan, ez da? Egia da, orain, egia da estatu sozialekin, eta irratiko personak ere gehiago ateratzen gara, edo jendeak gehiago zautzen zaitu. Ez, zure nolakoa zeren. Baina sasoi batean, horrelakorik ez egoenean, egia da, gehiagotan esaten zizutela. Bai. Edo jendeak ere irratia gehiago entzuten zuen. Baitare. Gaur egun dauden gauza guztikin. Nik uste ahotsarekin egin duzula zure irudi ideala. Osa, zuk entzutu duzu irratia hotz bat edo irratia esaten. Eta keba rarua da, arpegila jartzen jozunean irudia. Bai. Izaten da. Eta sekula ez da asmatzen gainera. Ez, keba, porque guri ere gertatu zaigu ez, beste irrati bateko kasetari bat entzun asko, eta gero ikusita esan. Ai, ama, hau alda. Enuen horrelako. Enuen pentsatzen alakoa zilenik. Eta itxusiago nintzen, no? Orduan normalen guapoago, seguru. Bueno, bentxe, noa, hau xamur atea zait, ea, azolortzen deten aurrenengoan ondo batea ziamendikan. Oi, hau deko xamurra gauzein dietena. Esmas, bakizu dela fina eta ondo zanpatuta, Baina gau indau, Esmas Joseba, vale? Reboxatuta, hau de gau marka, beti dana mareatzen, Bueno, hau jarriko dugu horrela, Vale, aurrenengoa martxan, nola zoazte horrekin? Ondo, emango diatoni, Vale, honi bota tantatxo batzuk gehiago, Bai, bildurri gabe. Eta zu hori dana dakazu barruan, eta? Dana barruen, ona. Vale, eta bagoaz, hauek ateak oitut. Oi, ze ogi harrakin ditugune, bai? Eta nola hau berua dakaun, baitu irugi harrak epeltzen jarriko dituten. Tak, epelduko dia, sartaian berotasunakin. Vale, eta hemen txe, banijua bigarrengoan bila. Eta bikote, leheno ekarri zue, liburu bat eta zitzen dugu, baina hor bi ikusteitunik. Hemen dana kontatu behar da, eskela txapizkat ematen du norberak kontatza beria, ez? Bestela, irugeltok ilurrun, hor daude... Uste nunane kontatuko zula. Ilurrun. Lehenagokoa da, ez naiz goratzen noiz, 2009koa da, ez edo gehian, eta dira galderren beste hiru antzeslan. Lurrun minez, Off the Record, Eta 6 metrora. Eta 6 metrora. Bai, eta beira, laster,
hasi behar dira, liburu horretan dagoen antzeslan bateko testutik abiatutako filma egiten. Bai, Oso- bueno, laburmetraia. Aurten, Ze ore, ezta? Bai, oso polita da. Ona. Eta hor dagoen beste antzeslan bat ere, gazte batzuk eta taulara eraman dute, gu bere garaian eraman genuen da, Bai, hori guk haien antzestu bertsioa egin genuen, dute. baina beste gazte batzuk, Bai. Durangoko batzuk, Bai. liburutik hartu eta egiten ari dira orain. Bai, Jope. bai, superederra da hori, bai. Beitu hau, huelta ematen dezunean, gazta gainean, Zeituan, traka, eta nola bat eta erdi dakate, bat eta erdi botako jo. Oso ondo. Gero, soberan hiliko, ezta? Eta traka. Bueno, eta hemen aia lana. Ez dakit, pentsatzen dut, lehen esan dezu gautxori jalpasea telare bai, ezta? Ez dakit gautxori aparte gustatzen zaizuen, ondartza girua, edo mendira, edo zeo zeitia. Aukeran, ondartzen nahiago. Bai, Bai. Zemendirako, pasioak, pasio laburrak, edo. Vale. Ez mendian gora. Vale, mendiko, vale. Bai. Eure merenderotan, no? Merenderotan. Hori da. Hori, Patri gure lagun batek ikusten badu hau, barre eta barre egon Bai. Horrek 3 errege mailara eraman nahi gaitu, baina oraindik ez du lortu. Handik ez, ikusi ez zuze itxura horrek, ezta? Sekulako itxuradeko. Bai. Eta huelta eman deu, leheno beste aletik handexente indet, eta hemen jada momentua, hau, utziko dula, hemen txe, ogilan gainean, ras. Wow. Eta manijua, bigarrengoan bila, Wow. Orduan, gustatzen zuen mendila, baino ez tontorreaino, ezta? Hori. Eta tontorraino kotxe ez, bentatxo bat baldin badago eta Hori, ostatu txiki biren bada da. Ordu ja beste histori bat, ezta? Zistorra jateko zea zagarda botiketxu egaz, eta orduen bai. Orduan bai. Bueno, hemen txebago, txirrik itxarraka, no? Zoazte mulsi hoiekin. Ondo, Nik uste eta guada dauela, bai. Bai. Nahezu da estatu, a ber, ze muskoa irutze zaizun esan dezun hori. Ados. Venga, Ez dut ez izango, Ai, ama. Bueno, hone ire vuelta eman di jo, jarriko jo gazta. Eta, bikote, zelan dator, ze? Supergoso da. Bai gindek, Supergoso da. Zelan dator 2024 urtia? Polita, ez? Polita. Saltza hau bezala, gozo. Gozo. Bai. Gazi gozo, hori da gazi gozo, Bai. Ez ondo. Superona da. Bai, gustatu zaik, Bai. Ema jok bi hauei, bi aldetan. Venga, hauei emain, bi txapelak. Ondo. Vale? Venga, hoi zure kontu. Barik uste polita datorrela, ez? Polita dator. Aber dagontza polita datorren, ez? Bai. Bai, guk hori antzerkakin jarraitu behar dugu, badaukagu beste bat talde berak egiteko antzerki labur bat, hain antzerkiak labur egitearen moda ere badago. Bai. Eta horrekin ari gara pizka bueltaka, Bai. idazten eta ia mendira juten garen, bai. Hori da, tontorrera, batez ere. Torreraino. Lasai, ez da goraino heldu bihar, Lasai. Bueno, indieu, saioa, bukatu zaigu, gaur egun badator, eta hemen inbiar deuna da, hau, beste ogilan jarri, gainen tomate pare bat jarri bakoitzai, baina jarriko du plater txukuna batean, hemen nahiz montaia egiten hola gutxi gora bera. Aguakate pixkate bai jarriko jo gainean, nola ez, irugilarra, hemen ningo deuna da, aguakate txe bau hola, xe. Nola mosten deten nik bilei jartzeko. Vale. Oi, amasi xamurra daka una aguakatia, Ona, vale, hau eta hau. Gio bak hau den gehiago iteko, tia hor galdituko lasai lagunak. Nola gatu zaizuen hau? Ze gauza jarra, Eta hori ere, ezin hobia, platera hartuko deu, eta bagoaz platera aratzea. In bihar deuna da, hemen txe, harri bihar deu, beste espatulatxo bat, hemen dakatela, pixkat lagungarri light onena. Light inglesez, Gero mendira joan barko gara. Gaur pasatzen nahi gea, Ona, jarriko dugu hemen, horrela xe. Janestean, kriston siesta gero, ez da? Siesta? Hori beti. Epa. Hiru bilartxua, bat. Eta bi, hau horrela. Eta hemen indeui, earra, smash chicken burger, galanta. Eta guain ingo deuna da, indezun saltxatxo hau, gaineti bota. Bale. Eta bi inditugu, baina lasai, beste bat baka prestatuta. Bale, ados. Ni naiz birakatuko. Eta hemen botako du saltxatxo horrela xe, tantatxo batzuk, eta pixkak edo hemen txoixuan gainean. Honek ez dio kaltik ingota. Bale. Eta horrek berde pixkak deskatzen nahi da, ez da?
Berde pixka eskatzen ari da, bai. Bueno, bat aukeratuko deu. A ver, politxena, fresko da ona. Horrela xe. Eta, bikote, emitxe gelditze geha. Naiko, treskantzak hau, garbituko deudana. Mila esker retortzegatik, ore handi bat. Eta jarraitu goxatu arazten, eta... Eta gomen jarretu goxinatzen. Vale? Ederto. Agur lagunak. Agur. Agur.